Txikia zuen Buda izena, berak gizon gozoa izan arren, mendizabal zazetaren urrena, bia txiki bizor eta lerden, zazeta izen Budarien aurrean, mendizabal ditzaigu bakarrik, baina biek daukate herri oso bat, atzota gaur eien atzetik, Euskadirentzat dira eta gorputzak arantzaz beterik, arroa bi, kantauri itxasoa, taien betiko loa, betiko kantazan, geroari ez zaioko latuetan, herrizarrak ez direla itzaltzen, gure haude, biarte gaztoletan, eien izenak abestu ditzaten, arantzetan, biak hil baiziren. Arroari, kantaurik itxazoa, taien betiko loa, betiko kantazan, geroari ez zaioko datuetan, herrizarrak ez direla itzatzen, gure haurek biak ikastoletan, eien izenak abestu ditzaten, arantzetan biak hil baitziren. Un acto frente al Parlamento italiano coincidiendo con la reunión entre Rodríguez Zapatero y Berlusconi. Los tres estaban huidos de la justicia. Además, hoy el Tribunal de Po ha dejado en libertad al miembro de Segui, John Tellería, que fue detenido ayer en Francia.